gure arropak gutaz kutsatzen dira. Eta horregatik sartzen ditugu labadoran. Eta horregatik labadorek bueltak ematen dituzte ezker eskuin arropei kontzientzia garbitu nahian detergentez, arropei kontzientzia goxatu nahian suabizantez. Eta guk, labadorek bueltak nola ematen dituzten ikustean plazer hartzen dugunok, geure buruak sentitzen ditugu bueltaka, guzartzeko moduko labadorak noiz sortuko dituzten neskaka. Baina gure pekatuak garbituko dituen detergenterik ezten bitartian, gure nekeak xamurtuko dituen suabizanterik ezian, gure arropa garbi gero eta jatuagoak jantziko ditugu, labadora utzek, gure utzuneak nola distraitzen dituzten ikusten, ezker eta eskuin.